Garazi naiz, 26 urte ditut eta Urruñan bizi naiz. Badu 2 urte irakasle naizela ekan eta zendako Euskara maite baitut eta Euskara nahiko nukelako albezain beste jendek mintza dezaten eta horregatik, transmisio ardura batengatik. Urte biziki onak pasatu dut, ikasle biziki onak nituen, aplikatuak, giro honean, eta biziki gozoa izan da oroak. 3 talde nituen aurten eta 3ak biziki ongi egin dute. Ikasleak normalean gogotsu etortzen dira kurtsola. Hasteko helduek gutxienez badugu perfil bat, ikasle perfil bat etortzen dena aski frustratua, ez baitute ukan transmisiorik haien gurasoen baitatik. Eta da ere bai asetzeko emozionalki badagoen hutsune bat Euskararen historiaren baitan eta hori. Eta etorkizunari begira zer lukan dezaken helduak euskalduntzea. Pentsatzen dut dela gizarte osoan estratu guztiek jakin beharko luketelako euskara. Eta haurrak ikastoletan ezartzeak bakarrik ez du euskaldunduko dena. Beraz, helburua litzake bai gurasoek inplikazio batukatea hortan, bai haurrek, baina baita heldu bat norbanako gisa ere bai bere egunerokoan inplikatu ahal izatea gizartean euskaraz eta euskararentzat. Nik etorkizuna pixkat zail ikusten dut, gogor, eta beraz nire ustez beharrezkoa da oraindik aitzina antolatzen hastea euskarari bizi emateko eta etorkizun bat ziurtatzeko. Ez baldin bagara hasten gaurdanik alternatiba bat antolatzen euskararen alde, euskarak ez duela etorkizunik pentsatzen dut. Beraz horregatik aekak ere bai segitu behar du helduak euskalduntzen.